Kaixo historia zaleok, ongi etorri ikusgelara, gaurkoan zuekin, Teo Erroman! Barkatu, konfunditu egin naz. Gaurkoan, Erromatarrak, Euskal Lurretan. Aizuek, ezertan hasi aurretik zalantzatxo bat. Zuek ere entzun alduzue inoiz Erromatarrek ez gintuztela sekula konkistatu, edo nire gauza da. No, pero imagina, Euskalduna ausartak hor behin eta berriro Erromatarrak garaitzen, Leonidas eta Espartarrak izango bagina bezala Termopilasetako pasabidean. Ba ez, zer demontre gertatu zen orduan, gainetik pasasitzaizkigun, egurtu genituen, edo ondo moldatu eta gure etxeko ateak zabaldu genizkien. Ba, dirudienez, ez bata ez da bestea ere, eta aldi berean guztiak batera, edo bat bera ere ez. Kontuak kontu, Erromatarren eragina nabarmena da, gure herrialdeetako toponimia edo arkitekturak erakusten duten moduan, besteak beste. Baita gure hizkuntzan ere. Adventum, abendu. Castellum, castelu. Corpus, corputz. Edo augurium, agur. Barkatu magia putzenatik. Jakin badakiguna da, gure artean egon zirela, baino nortzuk ginen gu. Hau da, zer edo nor topatu zuten Erromatarrek gaur egun Euskal Herria dena lehen aldiz zapaldu zutenean. Bai, hala da, Euskal Tribua! Bale, baina zeintzuk ziren Euskal Tribu horiek eta nola bizi ziren. Ba, badakigu herri hauen jarduera nagusia artzaintza zela, eta larre berrien bila ibiltzen zirela batetik bestera urtaroaren arabera. Ardiek emandakoa, laborantza eta eizari esker osatuko zuten ziurrenik. Gerora, jakin alizan dugu artaldeak eta bazkalekuak komunalak zirela, eta bazela nolabaiteko komunitate zentzu bat tribu hauek osatzen zuten gizartean. Talde antolakuntza edo hierarkiari dagokionean, aldiz, leinu bakoitzak gehienez ere buruzagi bat izaten zuen. Eta hau noizean behin, beste leinuetako buruzakiekin bildu zitekeen. Beti ere, guztiengan eragina izango zuen, erabaki bat hartu beharko balitz. Erromatarrek gurean topatu zutena azaltzen duen hainbat idatzi topatu dira, tartean, Estrabonena. Horrelaxe zioen. Menditar hauek neurrikoak dira guztiak. Ez dute ura baizik edaten, eta lurrean egiten dutelo. Adatxu luzea eramaten dute, emakumezkoen erara, nahiz eta gudukatzeko orduan zirrindara batez lotuko betean. Beren zakartasun eta basaltitasuna, ez zaizki ezor, beren gerra ohitura izoik, baita beren urruntasunari ere, zeren lur horietara daramaten bideak luzeak baitira, eta harreman zailtasun honek galerazi baitie soziabilitate eta gizatasun guztia. Izorrai. Baskoiak, barduliarrak, karistiarrak, autrigoiak, beroiak, akitaniarrak, zer dira? Futbol taldeen zaletu taldeak, kaskamotxez osaturiko oi bandak, edo gudamaiu partida batean aukeratu ditzazkezun leinuak. Ba ez, entzun berri dituzuen hauexek ziren, hain zuzen ere, Erromatarrek Euskal Herrian topatu zituzten tribuak. Baskoiak, gutxi gora bera, gaur egungo Nafarroan bizizirela esan genezake. Barduliarrak aldiz, Gipuzkoa eta Araba ekialdean, Deba ibaiaren ekialdean. Karistiarrak, Deba ibaitik Nerbioi ibairaino zabaltzen ziren. Autrigoiek, berriz, gaur egungo Bizkaiko mendebaldean zuten bizileku. Araba eta Nafarroako hegoaldean eta Ebro ibaiaren hegoaldean, gutxiagotan aipatu izan diren beroiak topatuko genituzke. Eta amaitzeko, Akitaniarrak. Azken hauek, Ipar Euskal Herrian eta honen mugetatik iparralderago eratzen ziren. Ikusten duzuen moduan, eta tentagarria izan badaiteke ere, bereizketa horrek ez du zerikusirik euskalkiekin. Beste gauza bat zuen artean, euskalkiak askoz beranduago sortu zirelako. Eta bueno, hori gutxi balitz, gaur egungo herrialdeak erabiliz egiten den entzinako tribuen banaketa, ba ez da erabat zuzena ere. Eta nola demontre iritsi ziren Erromatarrak Euskal Herrira? Ba kontua da, Anibal izeneko zoro bat, elefantez osaturiko ejerzito batekin Afrikatik igo eta Pirineoak zeharkatzen ari zela Erromatarrak jipoitzeko. Erromatarrak ordea oso bizkorrak ziren eta Mediterraneoa zeharkatuz Levanteko kostaldetik sartu ziren penintsulan. Anibalen atzean kokatu eta honen espedizioa horniketarik gabe utzi zuten. Behin penintsulan, bidaia aprobetxatu eta bertan geratzea erabaki zuten. Tarraconensis izan zen sortu zuten lehen herrialdea. Behin penintsulan, hegoaldetik sartu ziren Erromatarrak Euskal Lurretan, eta egia esan, ez zuten erresistentzia handirik topatu. Batzuetan,
ezen liskardik ere egon, eta badakigu baskoi batzuk, adibidez, erromatarren armada osagarriaren parte izatera ere iritsi zirela. Kristo aurreko 169. urte inguruan, Gracurris edo Alfaro sortu zuten. Hortik aurrera, hainbat hiri sortu zituzten gurean. Gehienetan aurretik existitzen ziren herrixkak bir sortuz, edo bertako biztanleak beste herri batera leku aldatuz. Hala nola, Pompaelo, edo Iruña, Lapurdun, edo Baiona, Beleia, edo Iruña Beleia, edo Oiaso, Irun. Herrigune erromatar gehienak, Cabriana, Kaskante, Soto de Ramalete, Ager edo Lautadan kokatzen ziren, hau da, Ebro inguruko lurretan. Lurraiek egokiagoak baitziren nekazaritzarako. Saltuz edo mendi inguruan aldiz, ia ez da erromatarren arrastorik topatu. Inguru hori bereziki mineralak lortzeko baino ezen erabiliko. Arditurriko mehatze erromatarrak adibidez. Horretaz gain, portuak ere atsegin zituzten. Bidasoaren bokaletik adibidez itsasoz esportatzen baizituzten euskal lurretan bildutako mineralak. Eta hortik dator, agian, hasieran aipatu dizuegun mitoa. Euskal Herrian izan badira erromatarren konkistarik pairatu ez zuten zonaldeak, baino ez zen izan erromatarrak inteligentzia estrategiko zein militarrez garaitu genituelako, baizik eta erromatarrek ez zutelako interesik izan lur horietan. Barkatu berriz ere. Orduan, zer egin dute erromatarrak guregatik? Lurra lantzeko teknika berriak, animalien erabilpena nekazaritzan, landare berriak landatzen hastea, merkataritza, komunikazio sarea, kaltzadak, moneta, portu sarea, eta ardoa. Ezinbestekoak. Kaixo, Daniel naiz, eta jarraian Euskal Tribuek antolatutako gala batean arrakasta izateko nire ezinbestekoak aurkeztuko dizkizuet. Esklabutza! Bueno, badakit gaur egungo begiekin ikusita ez dela oso egokia, baina entzineroan oso modan zeuden eta gainera gauza oso eroso bat da. Historialarien kalkuluen arabera erromatar imperioko biztanleriaren 125 esklabo zegoen gutxienez. Are gehiago, ekonomia erromatarraren portzentaje handi bat esklabutzak suposatzen zuen. Garai haietan hitz egiten duen erreminta deitzen zitzaien. Esklabuak gerretan bereganatutako presoak izan ohi ziren, eta denborarekin liberto bilakatzeko aukera izaten zuten. Gaur egun, txakurrak ditugu, nordaki, igual, hemendik urte batzuetara hori ere gaizki ikusita egongo da. Baina bueno, ordura arte. Total, kondairak kondaira eta mitoak mito, erromatar garaianen ondoren, mila urteko oso ilun bat iritsi zen. Erdi aroa. Baina hori, beste kapitulo bat da, lagunok. Eta ondoren, zer? Ba, bueno, Imperio Erromatarraren erorketa Ben-Hur pelikula ikuste duzu Gabonetan. Erdi aroa, aro modernoa, askatasuna, merkatu librea, Wall Street, Wall Streeteko pelikula Leonardo DiCaprioarekin, bere 25 urteko nobixiak, kapitalismoa eta apokalipsia. Urrengoan gehiago. Mila esker eta agurium. Tajan jo agurium.